Erakunde askok bezala, Comisiones Obreras sindikatuak hartzen dugu ere euskara bultzatzeko konpromisua. Momentu honetan, Euskal Autonomi Erkidegoan, Lanbidek emandako azken datuen araberaz, lanpostu baten bila ari diren pertsona guztietatik 90% bat ez dakit euskeraz. Edo, besanda ez dira euskaraz ondo aritzen edo ondo moldatzen. Egoera hau, euskal langileriarentzako arazo bat ez izateko, eta hau izango litzateke gure sindikatuaren helbururik nagusienetariko bat, noski, C1 mailara arte euskara ikastearen doakotasuna sartu dugu gure proposamenen artean, eta enpresa pribatuan ere liberazioak sartu ditugu proposamen horien artean, arlo publikoan dagoen bezala, ezta. Orduan prest gaude guztion artean euskararen alde edo euskara bultzatzeko lan egiteko, orduan bultza euskara eta bultza euskaltegiak.